dugu eskolatik atatzea eta etortzen gea usuarioen bila eta paseo txiki bat ematen dugu taula eta gero paseoa bukatze dutenean eta horrela 11:00 eta ematen dugu eta oso gustora egoten da. Jendeai laguntzea, mendekotasuna daukenekin adibidez, denbora pasatzea bai garrantzitsua da. Txon amonak egoten dira irrikitan gu jeisteko. Beti egoten zaizkigu galdezka, noiz etorriko zaizkien gaztek laguntzea. Porque a todos nos gusta que nos mimen y los abuelos más. Konpainia, gero kirola egitea eta batzutan abestea eta gurekin kantatzea. Herriko eragileak animatu beharko litzateke zen denok dugu guztion ardura. Guk behar ditugu besteak eta bestek ere gu behar gaituzte eta kontzientzia hori piztu behar dugu.